Y hemos visto claramente que la línea más interesante por la cual empezar es la línea 17. Gaur hamabi metroko autobusak erabiltzen dira linea horretan, eta garbi ikusten dugu 18ra pasatzeko beharra daukagula, eta baita ere autobus bat gehiago jarri behar da linea horretara zuzendua. Eta aukera ikusi dugu, bueno, PEI proiektu hau aurrera eramateko orduan, linea hau aukeratu ezkero, bi gauza lortu ditzazkegula. Bat, lehen linea elektriko hori aurrera eramatea, eta gainera gaur eskaintzen den zerbitzu bat hobetu ahal izatea, beharrezkoa delako hobetzea.